asko danoi gaur hona etortzeagatik, batez ere kontuan hartuta kanpoan horrenbeste izar eta horrenbeste glamur dagoela, gu saiatuko gara geure apaletik bris apur bat ekartzen ona gaurko saiora. Izenburu deigarri bat jarri diogu gaurko saioari, testu feministen itzulpena, borrokarako beste tresna bat, erreklamoa zan, APUa, baina jentea apur bat batzeko hemen eta pantailaren bestaldean, eta ez dut esan, baina pantailaren bestaldean zaudetenei ere, eskerrik asko eta ongi etorri. Ez dakit izenburu horretan planteatzen dugun galdera horren erantzunean bat etortzea lortuko dugu, baina balioko dute gure erantzunek eta gero zuek esateko daukasunak apur bat ondorio batzuk edo ateratzeko edo balioko aldute bintzat. Normalean eizieko kidek egiten dute hasierako aurkezpen hau, baina orain dipe ikasturteari apur bat martxa hartzen ari gara eta eskatu ziguten guk egiteko. Guztiz kontrako iritzia edo ustea plazaratuko dugu eta gaurkoan besteko segurtasunarekin edo gaurkoan besteko zalantzekin. Bai, orduan gaurkoa. Beraz, adrenalina ja topera daukagu eta hasiko gara saioarekin. Eta hasibe geure burua aurkezten hasiko gara, nork berea aurkeztuko du. Ez bertzotan, baina bai bertsolarien antzera gaia jarrita. Eta Ana, Danele, hemen duzue edo hemen dugu geure burua aurkezteko gaia, nahi duzuen genero eta neurrian. Atzera begiratuta, zerk ekarri zaitu gaur mahai inguru honetara, ze ibilbidek, ze gertaerak, ze egoerak, zerk ekarri zaitu gaur testu feministen itzulpengintzari buruzko solasaldi batean parte hartzera. Ez dugu errepikatuko, bertso saioetan moduan, aurretik eukidogulako gidoia eskuartean. Amaian esan zian bertxotan erantzuteko galdera honi, eta esan nion, borrometan egizera ez? Badakizu ez dakidala bertxotan. Eta beraz egon erabat komentzuta, horrek zer pentsatu eman dit, igual adirazi bartela garbiago hori, ze igual badaude arrazoiak jendeak hori pentsatzeko. Eta idatzi dut, galdera horri erantzuteko lista bat idatzi dut, eta irakurri egingo izot. Ona ekarri nau, gonbidapenak. Ona ekarri nau, munduak. Ona ekarri nau, umetako bakardadeak. Ona ekarri nau, gaztetako haserreak. Ona ekarri naute liburuek, bakardadearen eta haserrearen aringarri. Ona ekarri nau garazik. Ona ekarri nau maialenek. Ona ekarri nau anak. Ona ekarri nau amaiak. Ona ekarri nau mirenek. Ona ekarri naute aranek eta milak. Ona ekarri nau rosetak. Ona ekarri nau irakurtzeak. Ona ekarri nau idazteak. Ona ekarri nau zuzentzeak. Ona ekarri nau ausartzeak. Ona ekarri nau zalantzak. Ona ekarri nau eztabaidak. Ona ekarri nau isiltasunak. Ona ekarri nau ardurak. Ona ekarri nau baietz esateak. Ona ekarri nau ezetz esateak. Ona ekarri naute laprastadek, akatsek. Ona ekarri nau beldurrak. Ona ekarri nau lotxak. Ona ekarri naute goraberek. Ona ekarri naute bidearen pauso guztiek. Ona ekarri nau injustizia sentsazioak. Ona ekarri nau borrokarako gogoak. Ona ekarri nau angelak.
Hona ekarri nau Angelikak. Hona ekarri nau lesbianak ez dira emakumeakek. Hona ekarri nau isiltasunak ez zaitu babestukok. Hona ekarri naute aurrekoek. Hona ekarri naute datozenek. Hona ekarri nau hitzaren harrak. Hona ekarri nau bizibidea aurrera ateratzeak. Hona ekarri nau armairutik ateratzeak. Hona ekarri nau beste zerbait eraikina izateak. Hona ekarri nau amorruak. Hona ekarri naute minek. Hona ekarri nau itxaropenak, pozak eta gogoak. Hona ekarri nau desirak. Hona ekarri nau deserosotasunak. Hona ekarri nau oraindik ikasteko daukadanak. Hona ekarri nau beti jakin minak. Ez da dira inoiz guztiz ase. Eskerrik asko denei. Arratsaldeon, entzuten da? Bai, ni Ana Morales naiz, baina ez naiz ez flamenko dantzaria, ez PPko arduraduna. Ana Morales, itzultzaile interpretea. Esan didate azaltzeko nola heldu naizen feminismoaren eta itzulpengintzaren lerroak gurutzatzen diren gune honetara. Eta garraio publikoaren erabiltzaile eta propagandista naizen ezkero, iruditu zait aukera ona izan daitekeela ibilbide hori tren bidaia baten moduan adieraztea. Bidaia horren lehen estazioak Pilar Pérez Fuentes izango luke izena. Hor jaitzi nintzen 1983an 14 urterekin Bilboko San Ignacio Institutora joan nintzenean. Pilar Pérez Fuentes historia garaikideko irakaslea zen instituto hartan, eta haren ahotan entzun nuen lehen aldiz, ni feminista naiz. Esapidea, autoritatea zeukan norbaitek esan da. Garai hartan nire inguruan, ez zegoen inor feminista hitza modu positiboan erabiltzen zuenik, eta halako Andre Jakintzu zorrotz eta indartzu bati arro esaten entzuteak, abian jarri zituen intuitiboki buruan nerabiltzan zenbait kezka lausoren engranajeak. Hurrengo estazioak Mercedes Ugalde Solano du izena. Bertan jaitzi nintzen 18 urte nituela. Ordurako banekien hizkuntzak eta literatura interesatzen zitzaizkidala, eta Deustuko Unibertsitatean hasia nintzen euskal filologia ikasten. Iragarki bat ikusi nuen tabloian. Emakume bat doktore tesia idazten zegoen eta itzultzaile bat behar zuen, material bat euskaratik gaztelaniara ekartzeko. Emakume hori Mercedes Ugalde zen, eta esku artean zuen tesiak izena zuen Las mujeres nacionalistas en la vida pública, Génesis y desarrollo de emakume abertzale batza, 1906-1926. Ikertzaileak behar zuen, Andre idazle eta aktivista batzuek, Donostiako Eldia egunkarian 30ko hamarkadan euskeraz argitaratutako artikuluak gaztelaniara itzultzea. Nitaz fidatu zen, eta hori izan zen nire lehenengo harremana itzulpen profesionalarekin kakotxartean. Lana eta gaia guztiz kitzikagarriak izan ziren niretzat, eta horrela ezagutu nituen Aide Agirre, Polixene Trabudua, Tene Mujika edo Errose Bustintza adibidez. Nire buruko engranajeek abiadura handiagoa hartu zuten. Ikasketak amaitu berritan, trena hartu nuen berriro, eta ISO, itzultzaile zerbitzu ofiziala, izeneko estazioan jaitzi nintzen. Itzultzaile, terminologo eta interprete profesionalen zirkulo batera sartuko nintzen aurreneko aldia zen. Beldurtu xamar nengoen, baina zorionez, han zegoen nire zain, Itziar Diez de Ultzurrunzagala, garai hartan ni bezala itzulpengintzako bekadun. Berehala hartu ginen gogaideak ginela. Eta han sortu zen gaur arte dirauen adiskidantza eta konplizitatea. Esango nuke, garai hartan gure ziera feminista oraindik intuizioaren lurralde labainkorrean zegoela, nire bai ziur. Baina Die de Utzurrun oso interesatua eta jantzia zegoen kolonialismo gaietan eta desparekotasun sozioekonomikoetan, eta asko ikasi nuen beragandik. Hamarkada bat geroago, Virginia Woolfek elkartu gintuen berriro, itzultzaile kide, liburu batean. Ez daukat hasteko, nola mozorrotu ginen Iruñeko aurkezpenerako, Dalloway Andreas eta bere festako gonbidatu ez.
Etxeko gaingerua ere etorri zen, baina Itziar Diedi Urtzurrunek akabatu egin zuen. Izoko garaitik gutxira berriz igo nintzen trenera, eta ustekabean literatura unibertsala estazioan gelditu zen. Jakin guraz, begiratu bat ematera jaitzen nintzen. Zorionez, Jane Austen kaleko irteera hartu nuen, eta mundu berri bat zabaldu zitzaidan. Kontratu bat eskuratu nuen harrotasuna eta aurrejuzgoak itzultzeko, nire lehen itzulpen importantea, eta nire lana bete-betean feminismo kontzientearekin uztartu zuena. Baten bat ohartu espada ere, Austenek ez baitu maitasuna idazten, ekonomia idazten du. Itzulpenerako aurretiko dokumentazio lana egitean, 18 eta 19. mendeetako Europako emakumez irakurtzen hasi nintzen, eta ezin ninteken gelditu. Madame Roland, Olam de Gouges, Mary Wollstonecraft, nekez asimila eta zinez nezaken lehitzen ari nintzena. Kontinente bat gortina baten atzean eskutatua izan balidate bezalakoa izan zen, eta sentimendu nahaseak sortzen zitzaizkidan. Posa, gozea eta trepidazioa, baina baita amorru izugarria ere. Adibidez, nola izan ziteken ordurarte inok niri ez irakatsi izana Mary Shelleyren ama nor izan zen eta zer egin zuen. 29 urte nituela, 1988an, trena magikoki itxaspean sartu zen, eta Estatu Batuetako ekialdeko kostara eraman ninduen. Georgetown Unibertsitateko estazioan jaisteko asmoa neukan, itzulpen gintza graduondoko bat egiteko, baina azken orduko iritze aldaketa zorioneko batez, aurrera jarraitu nuen Marylandeko Unibertsitateko estazioraino, eta han, genero ikasketen graduondoko bat egin nuen. Generoari eta feminismoari buruzko prestakuntza formala eman zidan aurrenekoz, eta benetan ikusmoldea eta bizitza aldatu zizkidana. Minoria sexuala nintzen nire klasean, gelako hetero bakarra. Gure irakurgaien zerrendan Antonio Erausoren autobiografia zegoen, eta gogoan dut neska soldaduaren balada ingelezeratu nuela nire klasekidentzat. Handik 20 urtera, Marylandeko estazio hartan ezagututako liburu mugarri bat euskaratzeko ohorea izan nuen, eskafandrari esker, Judith Butlerren genero nahasmendua. Itzultzaile interprete profesionala naiz orain dela ia 30 urte, eta tren bidaia horretan erreferente gehiago, bidaide, lagun eta lankide gehiago eta itzulpen gehiago egon dira, baina batez ere 5 estazio horiek izan dira, feminismoa eta itzulpengintza gurutzatzen diren gaurko gune honetara ekarri nautenak. Mila esker. Bueno, nik bakarrizketa moduko bat egin behar nuen hemen, baina uste dut hemen erosoa gongo nazela, esan apurtxo bat aldatzearen. Umetan 6 urte genituela, irakasleak idazlan bat egiteko zeregina jarri zigun, eta gaia zen zer izan nahi duzu handitan. Nik horri oso bat idatzi nuen, letra traketxarekin oski, baina esaten nuen argi eta garbi nik idazkaria izan nahi nuela. Izan ere, nik handitan idatzi egin nahi nuen, eta nonbait, idazkariak ziren nik langintza horretan irudikatzen dituen bakarrak. Koskortu nintzen, eta irakurtzen nuen, eta idazten nuen, eta eskola nota onak ateratzen dituen, berdin fizikan zein filosofian, eta ikasketak hautatzeko unea etorri zenean, amak aholkatu zidan, bestela bezala, lehenengo jaten emango zidan zerbait ikasteko, eta gero ere izango nuela denbora arima elikatzeko. Parentesi artean esan nahi dut, duela gutxi ohartu naizela, aholku hori zenbaterainokoa den ikuspegi feministaz egina. Jane Austenen bidetik. Beraz, kimikako oinarrizko ikasketak egin eta Eluiaren hasi nintzen lanean, hiztegi gintzan edo hobeto esan da, entziklopedia gintzan. Horretan enbilela, itzulpen gintza lizentziatura abiatu behar zutela entzun nuen, eta ara, pentsatu nuen, hauxe da, arima elikatzen hasteko unea. Eta horrela iritsi nintzen ni itzulpen gintzara. Ez dut esan, baina denbora horretan guztian, ni berdintasunezko gizarte batean bizi nintzen. Neskak eta mutilak, gizonak eta emakumeak denok harmonia ederrean bizi ginen, eta denak elkarren pare. Ikusten dituen oskian eta hemen, tirabira batzuk arinagoak, beste batzuk larriagoak. Baina artean niretzat, bi personaren arteko goraberak ziren, edo emakume baten eta gizon baten artekoak.
ez emakumeen eta gizonen artekoak, ez da ere sistematikoak edo errotikoak edo gerora ikasiko nituen hainbeste iturritakoak. Koskortzen jarraitu nuen eta ara pentsatu nuen berriro, umeak ekarriko ditu mundura. Eta orduan geratu nintzen, eta orduan dena hankaz gora jartzen hasi zen. Orduan hasi nintzen ohartzen, nik neure buruaz nuen irudia eta beste guztiek nita zutena, guztiz desberdinak zirela. Denek beste modu batean ikusten indutela. Bikotekideak, amak, etxekoek, lankideek, lagunek, herrikideek, administrazioak. Eta gero, ibilian, ohartu nintzen, ez zela nirekin bakarrik gertatzen, baizik eta nire inguruko emakume guztiekin, guztiekin. Bai horretaz ohartzen zirenekin, bai nik ordura arte egin bezala, begiak oraindik itxita zituztenekin. Eta horrek, egunerokoan horrekin eta horrela bizi beharrak gaixotu egin induen. Sistemikoki eta heteropatriarkatuki eta aliatuki gaixotu. Erraiak lehertu zitzaizkidan arte. Eta zer egiten dugu emakumeok erraiak modu horretan lehertzen zaizkigunean? Arnasa sakon hartu, oso sakon, eta osatu, sendatu, apurka, oso apurka, sekula berriro, zulo beltzera erori eta ondoan desagertuko ez garela ziurtatzeko. Eta horretan enbilela, Silvia Federiciren oihartzuna iritsi zitzaidan, ez hainbeste historiari egiten dizkion zehaztapenak, baizik eta gaur egungo emakumeen lehertu beharraz esaten dituenak. Eta hortxe hasi nintzen, mailaz maila, kontzeptuz kontzeptu, terminoz termino, zulo beltzean gora egiten. Gora, gero eta indartsuago, gora, gero eta sendoago. Eta horretan ari nintzela, Federiciren beraren liburu bat itzultzeko proposamena jaso nuen, Katakarraken eskutik, eta horrela iritsi nintzen testu feministen itzulpen gintzara. Geroztik zenbait liburu itzuli ditut, gehienak ere feminismoaren alorrekoak, edo bestela justizia sozialaren ingurukoak. Horregatik niretzat, ezinezkoa da nire itzultzaile jarduna eta nire kezka sozial eta politikoetatik, bata bestetik bereiztea. Ze izan be, ardatz beraren inguruan txirikordaturik dauzkat biak ala biak. Eskerrik asko. Eta orain beste apurtxo baten hitz egingo dut eta gero ja hitza emango diegu batez ere gaurko bi solaskidei. Borroka feministan askotan gorputzak jarri behar izaten ditugu, lehen lerroan, guk orain gure burua aurkeztean jarri ditugu moduan. Gorputzak jartzen ditugu manifestazioetan edo bestelako protesta eta aldarrikapen ekintzetan, gorputzak jartzen ditugu erasotzaileen eta polizien aurrean, gorputzekin agertzen gara hitzaldi eta prentsaurrekoetara. Gorputz horiek ez dira neutroak, ez dira mutuak. Ibilbide bat adierazten dute, jarrera bat, intentzio bat. Horretan gainera, gorputzak kanporatzen duen ahotsak ere badu zeresana. Dela goxoa, dela sendoa, dela apalagoa. Itzultzaileo baina, ez ditugu gorputzak jendaurrean jartzen. Ez behintzat itzulpen lana egiten ari garen bitartean. Naiz eta gero, gehienetan, itzulitako hori aurkeztu eta nolabait defendatu ere egin behar izaten dugun jendaurrean. Edukia ere ez da gurea. Euskarara ekartzen ditugun gogoetak, teoriak, eztabaidak, narrazioak, ez dira gureak, baizik eta beste inorenak, itzultzen ari garen testuaren egilearenak. Ahotsari dagokionez, ez dakit zer esan. Ez dakit zen euritaraino identifikatzen duen irakurleak liburu bat haren itzultzailearekin. Liburaren araberakoa izango da noski eta baita itzultzailearen araberakoa. Beraz, gorputzik ez, edukirik ez, ahotsa zalantzan, ze baliabide geratzen zaigu itzultzaileoi borrokarako. Gure autu lexiko, terminologiko, sintaktikoek badute eraginik borroka horretan, badute eraginik eztabaida feministen bilakaeran, haien zabalkundean. Lortzen dugu mugimendu feministaren hizkuntza ohiturak jasotzea. Baote dagokigu guri haren gabeziak betetzea. Lortzen dugu diskurso feministak sakontzen eta garatzen jarraitzeko behar dituen hizkuntza baliabideak plazaratzea. Badago bi aldeen arteko elkarrizketarik, joan etorriko biderik. Kontu horiei buruz, jarduna dinuke gaur, mahai honetan, solaskide ditudan
beste bi emakume hauekin. Eta, bueno, ja geure burua aurkeztu dugu, baina apur bat osatzearren, Danele Sarri Ugartek itzulpengintza eta interpretazioa ikasi zuen, Euskal Herriko Unibertsitatean, pentsamendu kritikoari buruzko gradu ondoko ikasketak ere egin zituen, Udako Euskal Unibertsitatean, eta literatura konparatuko masterra ikasi zuen Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. 2 eleberri argitaratu ditu orain arte, eta itzuli dituen autoren artean daude Angela Davis, Monique Wittig, Nancy Fraser, Asata Shakur, Eva Illouz, Walter Benjamin, Zizek, Nick Estes, Thoreau, eta poesian Audre Lorde, inoz ez dakiz lana oskatu berdan, bakotxak entzun zuen ahotsarekin buruan, eta narratiban Foster Wallace, Dolores Redondo, Luisa Carnés, eta horrez gain, antzerki lanen bat edo bestere itzuli dozu, eta haur eta gazte literaturako lanen bat edo bestere itzuli dozu. Eta Ana Morales, Ana Isabel Morales, izen artistikoa uste dut Ana Morales dela, ezta? Berak aipatu du, bere tren ibilbide horretan aipatu ditu ja zera batzuk, zertzelada batzuk, Euskal Filologia ikasi zuen, Deustuko Unibertsitatean, gero Estatu Batuetan, Marylandeko Unibertsitatean genero ikasketak egin zituen, hizkuntza teknologiari buruzko masterra egin zuen, eta itzultzaile eta interpretari lanak egin ditu Nazio Batuen Erakundean eta Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta gaur egun, EHUn ari da lanean, zuzentzaile bai, itzultzaile ez dakit. Itzultzaile interprete. Itzultzaile interprete, oso ondo. Wikipedian agertzen ez diana, azkenean osatu inbar dugu hemen. Besteak beste, linguistika aplikatuko liburuak itzuli dituzu, literatur lanak eta saiakera lanak ere bai. Itzulitako autoren artean, Judith Butler, aipatu duzu, Virginia Woolf, Jane Austen, Charlotte Perkins Gilman, Margaret Oliphant, Kate Chopin eta Hassan Blasim, eta parkatu bat emat, txakutzen badot. Haur eta gazte literaturan idatzi egin dozuzuk, zer edo zer, eta horrez gain, Xerezaderen artxiboa izeneko literatura podcasta egiten dozu, Jasole Larrinagarekin batera, eta saio horretarako hainbat testu itzuli dituzu eta hotxabe jartzen duzu. Eta gero neurea laburra da, kimikako Eluiarren lanean hasi nintzen, batez ere hiztegi gintzan aritu izan naiz, terminologiaren alorrean, baina bestelako lan batzuk ere egin izan ditut, edo egiten ditut, itzulpenak, hizkuntza planak, berdintasunekoak, erredakzioa eta bar. Behin Eluiarren lanean hasita itzulpen gintza ikasi nuen, terminologiaren alorreko master bat egin nuen, emakumen eta gizonen arteko berdintasunerako masterra ere egin nuen, EHUn, eta 2017 geroztik, zenbait saiakera lan itzuli ditut Euskarara, gehienak, Silvia Federicirenak, eta besteren bat, eta Nelerekin batera, gainera, nik ez dezena. Eta aipatu nahi dute baitere, Zornotzako mugimendu feministako kidea naizela, 18 plataformako kidea. Eta horrekin, gure buruak, 2 eta 3 bidera aurkeztutzat, emango ditugu ja. Zue biok askotariko testuak itzuli dituzue, feminismoaren alorrekoak eta bestelakoak ere bai. Itzuli dozue saiakera, narratiba, poesia. Itzulpenari dagokionez, ze desberdintasun dago saiakeraren eta bestelako literatura generoen arteko itzulpenean zuen ustez. Eta bereziki, ze berezitasun du, izaten badu, testu feministen itzulpenak. Nik esango nuke, lehenengo galderari dagokionez, printzipioz ez dagoela alde handirik. Abia puntua bera dela nire kasuan, alegintzea testuaren edukia eta forma aliketa ondoen islatzea edo imitatzea, ezta? Baina saiakerari begiratuta diferentziaren bat egonezkero, nire kasuan esango litzateke behar bada genero horretan edukiak eukilezakela lehentasuna edo balantza edukirantz lerratzen dela gehiago, hau da, kontzeptuen eta razonamentoen transmisiora, eta orduan,
forma eta edukia islatzeko alegin horretan ikusten baldin badot estiloa islatzeak testuei iluntzeko arriskua dagoela errezago emongo dudala amore edukiaren alde. Osea, behar bada ez naizela edo malguago naizela alde horretatik. Baina hori izango litzateke bakarra saiakera eta beste generoen artean. Eta gero testo feministak itzultzeari dagokionez, saiakera feminista itzultzeari dagokionez, euskerara itzultzeari dagokionez, nik esango nuke nabarmenena dela alde batetik referentziako testuen falta, hau da, saiakera feministetan, saiakera guztietan, askotan aipatzen dira beste autore batzuen testuak eta hitzezitzeko aipuak dira, eta askotan ez dauzkagu euskeratuta testu horiek. Ez filosofia orokorreko testuak batzuk, ez, badauzkagu, baina asko ez da feminismoko beste batzuk ere, nahiz eta ari garen, ez da. Eta arduan, askotan ex novo itzuli behar direla, ez, norberak itzuli behar ditu alik eta ondoen. Gero, saiakera akademikoa baldin bada, erreferentzien partea, bat etorreko zaite nirekin, buruko min izugarria dela, ez? Itzultzaileak bilatu behar du ia dena delako aipu bibliografiko hori euskeraz existitzen den, itzulita dagoen aipu bibliografikoa bera idazteko, baina aipatu baldin bada delako pasarte bat horriarekin bebai, horri zenbakirekin bebai, bilatu behar duzu euskeratuta dagoen, suertea baldin badazu eta euskeratuta badago, suerte izugarria izango litzateke digitalizatuta egotea, baina orduan egin beharko zenuke bilaketa jatorrizkoa, digitalizatutako jatorrizkoan eta gero digitalizatutako euskerazkoan, baina nola ez den egoten askotan, joan barzara liburutegi batera eta kalkulatu behar dozu, autoreak aipatu duen horri gutxi gora bera non egon daiteken euskerazko paperezkoan, orduan, oinoar bat jartzeko hilabete bat pasa dezakezu. Alde berean jarraitu behar dozulako testo itzultzen ez. Orduan, horretaz gain, jakina, terminologiaren kontua dago, ez? Beranduago hasi garen ez honetan, terminologia ez dago hagoen garatuta, eta orduan, batzuetan norberak sortu behar du, sortuta ez dagoena, edo harakatu behar du, han eta hemen, eta begiratu behar du, ez bakarrik dauden liburuetan, baizik eta sare sozialetan, edo hitzaldietara joan entzun eta bar, ez, terminologia. Eta azkenik, nola ez daukagun, badaukagun masterrik, ez, genero ikasketena, zuke indozu, eta badaude sari batzuk, adibidez Euskal Herriko Unibertsitatean, genero ikuspegia txertatzen duten graduen amaierako lanentzat, eta badago estimulo pixka bat, baina ez daukagu graduko genero ikasketarik. Orduan, sortutako termino batek funtzionatzen duen, uki behar du, ez, erabilera hori. Txampon bat bezala ibili behar da eskuz-esku, ikusteko balio duen, ikasleek eurek sortuko duten beste bat. Orduan, utzune edo eragozpen hori dago. Bueno, ados nago anak esan duan guztiakin, eta daude gauza batzuk esan edituanak, baina ez dakit oso ondo ze galderari dagozkion, orduan hasiko naiz gehitzen anak esan duanari, eta gero igual pixkat liatu ingo naiz. Bueno, azteko eta behin nakan apuntauta anak esan duana, estiloaren kontuana, nik gauza bat esango dut, armariotik aterako naiz, nahiago dut saiakera itzultzea, egia esan. Jendeak niri buruz, beti zean diate, baina zuk literatura eta itzuliko duzu ez, hobeto da, berez, baloratuago dago, iruditze zait, nik nahiago duen, niretzako lan gehiago da, literatura zaiagoa da itzultzea, eta niri adibidez saiakera itzultzea asko gustatzen zait, ze gaina irakurtze ditut horrela, bestela ziurraski irakurriko ez nituzken testuak, irakurriko nituzkenak oso horrela. Eta hain justu ere anak aipatu duan, amaia ditu gutxi denbora guztia. Amaia bi hori eta kitxo. Anak esan duan arrazoia, ez zait iruditzen, iruditzait arrazoietako bat hori dela, ez? Edukian gehiago kontzentratu naitekela, ez dugu leukitzen, eta nik behintzat itzultzaile autonomo bezala ez da edukitzen denbora, nahi adina denbora itzultzeko gauzak, eta normalean epe estuetan ibiltzen naiz besteen arduraz eta baita ere lana antolatzeko moduaren ondorioz batzutan, eta orduan epe horietan saiakerak niretzako egingarriagoak dira, eta jendeari igual beldurra ematen diot
den gauzetako batzuk izan daitezkenak esaldi erlatibozko luzeak eta abar, pues justo niri gustatzen zaidan gauza bada. Eta beste gauza batzuk, pues ez egin beste. Hori bat, terminologiarekin ere bai ados nago, gero gainera horre buruz gehiago hitz egingo dugu. Bueno, hori saiakera feministetan ere bai. Eta gero, honi buruz hitz egingo dugu baita ere, baina, eta hau ez du zertan bakarrik saiakera feministarekin gertatu, baina testuarekin daukazun lotura afektiboak nik uste ere eragina daukala. Eta testu hori zuretzako importantea baldin bada, asko errespetatzen duzun pertsona batek idatzitako baldin bada, eta abar. Bueno, pues horrek. Da, kriston poza eta orea eta oso sentimendu guaiak, eta aldi berean, bueno, inseguridadea eta inseguridadearen mekanismo guztiak martxan jar daitezkeen esparru bat. Eta bueno, uste horrek ere gainera feminidadearen eraikuntzakin oso lotura handi eduki dezakela, ez? Eta nik ikusi ditut nire inguruan oso itzultzaile honak, duda egiten beraien testua zelakoa zan, eta kriston testu ona zan. Eta gainera nola itzulpena ez dan zientzia bat, eta orduan egon liteken beste itzulpen bat baitere horrena ona, baina bat, besteak ona izateak ere ez dukentzen zurea ona izatea, ez? Orduan, bueno, hori responsabilidadea horrek guztiak nik uste tolako, nolabait afektuak ere hor mobitzen diala, eta uste importatzen zunean testua errexau bala, ez zunean importa, neri ez zaidanean importa, lasaiago, ez dira sartzen nere motxilatxoak eta, orduan uste niretzako hori hor dagoela baitere. Eta gero, esan nahi nuana zan, eta ez nekesela galderan zetorren, baina anak azkena esan duanakin igual lotuko dut, zuk esan dezu hori, ez dakagula igual ikasketa batzuk eta hori dana probatzeko, iruditzait badagola arazoa handi bat, ez bakarrik borroka transfeministarekin, baina beste borroka batzuekin ere bai, baina badagona dala beti utxetik hastearen sentsazio hori. Eta ez, gauza batena konturatzen zera, eta uste ez duela inork esan, edo uste ez duela lengua konturatu dana, ze transmisio kate horiek aulak dira. Egiten da lana hori transmititzeko, baina, bueno, gero daude, bizi geran egituretan bizita, transmisio kate horiek ez dira oso indartsuak, eta beste transmisio kate batzuk indartsuagoa dira. Orduan, hau pixkat Gerda Lernerren ideiak ere badia aipatzearen referentzia bat. Eta orduan, batzutan gertatzen da testu batzuk euskara itzulita daudela, eta jendeak ez dakila, nire behin baino gehiagotan gertatu zait ez testu feminista batekin, baina David Foster Wallace-en liburuakin, Cruzeroan liburuakin, jende asko besan diala, jende euskalduna, bai, Cruzeroan liburu ez dakiz eta algo supuestamente divertido que nunca volvería a hacer usted dela. Eta ni jakin itzulita dagoela zenik itzuli nuan, Anarekin, por cierto. Bueno, Ana alboan zegoela. Eta hori gertatzen da euskarazko testuekin asko, eta uste euskarazko testu feministekin ere gertatzen dela, eta gero terminologiarekin bezala, itzadengo dugun bezala, horrekin zerbait egiteko beharra, badaude katalogoak, ikusteko hori erresa da konprobatzea hori itzulita dago edo ez, baina hori hor dago, eta ez bakarrik hori baizik, eta feminismoari buruz, itzulpena eta feminismoari buruz hitz egitea adibidez, nahi nuan aipatu Bakartxo Arrizabala idatzi zuen 2007an zen ezen artikulo bat luzea gauz asko bilduz, eta nik testu hori deskubritu nuan gerora 2023an gaude, zenbat urte pasadia hortik 16. Eta nahi nuan aipatu testu hori dagola, errepasatzen du gainera Quebeceko itzultzaileen pixka bat egin duten lana, bastante lan egin dutela, eta gainera euki dezakete salvando las distancias gurekin antza, bi hizkuntzaren rollo bat hori dagolako. Bi hizkuntzaren rolloa. Bueno, jendea elebiduna delako, eta bar. Eta dago, adibidez, Bakartxoren testu hori, gero Isabel Etxeberriak ez zuen artikulo bagitere zergatik direnak emakume itzultzaileak, izen uranen, 2008an, eta tartean egongo beste gauza pilo bat, eta geratzen dira galdu egiten dira. Galdu egiten dira, testu hori bilatu daiteke, zen ezan dago, PDF-a dago, baina hori, eta nik uste hori bai dela gauza bat, zen izan naiz pertsona hori petxatze zuan ez zegoela ezer egin da, eta gero bazuden gauza pilo bat egin da ez.
eta horrek ere, hori erronka bat dela iruditzen zait. Eta orduan, etzan galdera hontan asko sartzen, baina baina dituen aurrekari horiek aipatu ditut bi artikulo, beste gauza pilo bat daude, baina adibidez bakartxoena, deigarra iruditzean, ze dago testu hori hor, eta aipatzen du emakume itzultzaileen kopurua, aipatzen ditu, eta esan dezu, nik hasi nuan karrera urte hortan, eta askoz berandu jakin dut, ez? Orduan, hori ere badagola. Baina, bueno, aprotxatzen esateko testu hor dagola eta irakurtzeko. Terminologia kontuei eta gero helduko diegu berriro. Orain lehenengo hitz egin nahi dut, apur bat sakonago aipatu duzuen testuarekiko gertutasun horri buruz, ezta? Azkenean, nik uste dut gu hirurok modu batean edo bestean mugimendu feministako kide edo bagarela, ezta? Eta jakin nahi nuke ze modutan eragiten dizuen zuei horrek, engaiamendu horrek, feminismoarekiko, borroka feministarekiko engaiamendu horrek, ze modutan eragiten duen gero testuak itzultzean. Bai testu feministak, feminismoen alorrekoak itzultzean, izan lehike saiakera, izan lehike jenustin, bai? Ze modutan eragiten dizuen hori buruan izateak, ez da? Eta nelek esan dau, testuarekiko horrenbesteko gertutasuna ez daukanean, apur bat errezago edo doaz gauzak, ez da? Bestela, badaukagu hor gogoeta bat, ez? Horratzeko, nik uste dut, nibentzat horrela ukiten dut, ez? Horratzeko zera bat, itzultzen ari naizen bitartean, ikastenoa, era berean, ez? Autoreak esaten dituen gauza horietatik, eta ikasi dudan horrekin neure gogoeta propio bat abiatzen da horrez, eta horrekin guztiarekin itzultzen duzu, ez da? Ze modutan eragiten dizue zuei horrek bai testu feministak itzultzean eta bai bestelakoak, beste gai batzuetakoak izan lehike, beste borroka sozial batzuk edo izan lehike bestela literatura ez dakit aratzagoa edo ez, alde horretatik. Sentitzen duzue zuek motxila hori, ze modutan? Bai, bueno, a ber, batetik, nik esango nuke itzuli nuan helengo liburua, Angela Davisen emakumea garzada klase izan zala, orduan oso liburu importantea, eta ez dut, nolabait esan, guaz nita garazia arrula eseginan elearazi egiten, elearazigin eduki hoiek oso presente zeuden, esan gauza bat egiten genuna gure denbora, gure isialdian. Eta hor, autore batzuk itzultzen, hainbat atalen artean autoreak itzultzeko atale bagen eukan, eta hor, bai hartu genuen hasiera xamarrean posizionamendu bat, batez ere emakumeak itzultzeko, eta bueno, ez dakit nola esan, hola atera ginean pixka bat plazara, eta nik uste ja ni percibitua sentitu naiz feminista bezala eta horregatik eskaini zitzaidala Angela Davisen testu hori adibidez egitea, ez? Orduan, hori da modu bat sartzeko, beste modu batzuk ere bai badaude, baina nire kasuzuk kontatu dezun adibidez desberdina da, ez? Eta orduan niretzako beti oso elkartuta egon da, baitere bizitza kultural publiko idazketa itzultzaiera ekarri ninduan superlotu egon dalako transfeminismoarekin, eta orduan niretzako hori oso batera junda, hori nahi nuan pixkat kokatzeko esan. Eta gero, haber eragina daukan, bai, irakurri dut liburu hau prestatzeko pixka bat txarla, da Noemi Gunebalden liburu bat, sur le bout de la langue, traduire en feminist, eta dala, pixkat, feminismoeran hizkuntza bat baliozela, itzultzeari buruzkoa, esan dezagun, eta bere kasuan baita ere, justu ere, aipatzen du hau ez, nola, berarentzako feministeraz itzultze, feministeraz, ez? Bai, itzultzaiak. Terminoak sortzen hemen. Feministeraz itzultzeak berantzako bi gauz nahi ditura, eta bata da testu feministak itzultzea, eta beste bat da nola zure ikuspegi horrek eragetan duan zure eguneroko lanean, baita ere izanen itzultzen, zinemaldiko testuak.
Eta orduan niretzako hor dago, osea, ni bat nator, testu feministak dianean, eta niri oso goiztokatu zitzaidan hori, eta niretzako hori zan opari bat, baina oso emantzat jo nuen opari bat ze oso goiz etorri zitzaidan hori. Orduan izan zen oso 27 urte, ez dakit nola esan lehenengo itzulpena genuen hori izan zen, luzea. Bai ez, uste baietz. Eta hor daude aipatu ditugun gauza guztiak, eta hor agian begien bistakoa da lanketa bat egin behar dezula. Saiakeraren arabera gehiago edo gutxio, urrutiagoko aldin bada, o ez, o dena alakoa. Eta gero egunerokoan, hor erronka hundiak daude, eta niretzako egunerokoan dago, bueno, kasu hontan Krune Baldek esan duena da, egunerokoan egiten dezuna pixka bat da, iristen zaizun androlektoa, nolabait, moldatu, nire kasuan adibidez, orain euskerara itzultzerakoan hau ez da inbeste gertatzen, ez da modaten gertatzen da, baina ez asumitzea jendearen identifikazioa segun eta zertan, bai, bueno, hor badaude irizpide batzuk, estilo liburuan, berrako estilo liburuan landu izan dira baitere, igual tratamenduari dagokionez eta hola, baina bai, pertsona bati buruz hitzagetarakoan, esatea zegoen hor pertsona bat, ez gizon emakume bat, edo, bueno, hor segunda zeitzeran irakurtzen eta, baina gauza horiek eukitzea buruan, eta bai, dudari gaben eregan horrek eragina daukan bezala, gu zelako hizkuntza, ze hizkuntzatara itzultzen dugun eta ze hizkuntzatik, alegia hizkuntza koloniala izan den hizkuntza bat zabaldua eta bar, beste mota bateko hizkuntza batera, eta hori ere hor dago, eta gero nik uste dut, oraindik daudela gauza gehiago ere hor hizkuntzarekin pentsatzeko modukoak. Testu batzuek hortarako aukera handiak ematen dizkizute, eta beste batzuk ez dute aukerarik ematen, baina hori beti dago. Eta orduan bai, niretzako eragina dauka ez, zu itzultzen izeranean zuzera, orduan sensibilidade handiagoa baldin badakazu ezakit segunda zein darkeria kasuekin edo horreken eragina eukiko du segunda zein itzultzen dezunean, ez? Eta bai, antzentzu hortan niretzako oso lotu daude, ezin de separatu pertsona eta itzultzailea. Eragina dauka zugan, itzultzailea, eta eragina dauka azken emaitza horretan, ez? Itzulpenean ere bai. Bai, testu batzuan agen ez da nabarituko. Baina bai. Bai, ni zerbaitekin beste ateraldi bat egingo dut. Zerbaitekin ez baldima, osea, esaldi bat iruditzen baldima zait iraingarria izango dela, inkluso aretoko testu baten saiatzen naiz hori beharrezkoa ez baldin bada moldatzen. Baldin bada, batez ere sinadura gabe doan testu baten, eta baina sinadurakin doan testu baten agian utze egingo ez, jakin dadia hori dela ez, baina hemen jarriko duten zerbaitetan agertzen badolako zerbait. Hainez, adibideak jartzen igual modu praktikoagoan edo ulertzeko, baina bai iruditzen zait, horrekin berakin bat datorren, ez da bakarrik testu feministak itzultze dituzula eta hortarako, lotura afektibo hori ez dakazun testuekin ere bai izan dezagun, hori hor dago, niretzat bintzat hori hor dago. Bai, eta gero daude beti kasuan araberako kontua dira. Eta beti ez da zu erabaki berdina hartuko. Baina, bai, niretzako hor dago. Eta nire asko eragiten dit, zen niretzako oso ikuspegi importante izan da, gerora beste batzuk euki dute igual toki gehiago, baina, bai. Bueno, galdera zan engaiamendua, ez? Eta ia zaretasun, ez nahi zakoratzen zelan formulatu duzun lehen, baina epatu duzu zaretasunak, engaiamenduak... Bueno, bai, azkenean zure egunerokoan horren besteko garrantzia daukan zera batek, ez? Borroka batek. Bai, bueno, alde batetik, alde guztietatik dauka eragina nigan. Testu feministak itzultzerakoan, hautatu egiten, bueno, danenek esan duenaren bidetik, pixka bat, zuk zerbait itzultzen badozu zure ekimenez, gero erreza da eskaintzea edo enkargatzea hildo beretik doazen beste testu batzuk, ez? Orduan, nire kasuan,
nik itzulitako testuetako batzuk gero liburu bihurtu dira, baina nik hasikeran itzuli nituen gure podcastean, Josune Larrinagak eta biok daukagun podcastean argitaratzeko audio liburu bezala. Eta gerora liburu bihurtu dira. Edo ez dira liburu bihurtu eta hor daude, baina dira asko testu feministak edo mugimendu feministaren barruan esanguratsuak diren testuak, ezta? Orduan hoiek zaletasunez, maitasunez eta interes guztia hautatutako testuak dira, eta orduan motivazio izugarriarekin egindakoak. Eta gero, bide horretatik jasotako enkarguak ere hala izaten dira. Orduan enkargatzen dizkizute, baina badakite zeintzu diren zure interesak, eta orduan maitasunaren emaitza dira. Orduan, pentsatu nahi dut profesionaltasunare egongo dalaz, lan bere egiten dudalako egunerokoan, baina motivazioa beste bat da. Balio erantzi bat dauka. Hori da. Eta eguneroko lan arrunt edo anodinuago horretan, jakina nigan eragin handia dauka, ze eguneko 24 orduetan zara feminista eta Spider-Woman bezala trajearekin edo trajerik gabe, baina beti zaude hormetara igotzen. Eta orduan, nire kasuan, adibide konkretuetara etorrita, nik erakunde batentzat egiten dut lan. Ez da orduan, testuek ez daukate sinadurarik, ez dira autore baten testuak, erakunde bat dago herritarrei zuzentzen zaiena, eta orduan, ni ere alegintzen naiz beti, nire testuak jakina ez daitezen iraingarriak izan, Danerek esan duen bezala, eta areago, inklusiboak eta ez sexistak izan daitezen, eta ez bakarrik hizkuntzaren formari dagokionez, igual forma neutroak erabiliz, edo areago femenino orokorra erabiliz, adibidez, interpretazioan, nik batzuetan, femenino singularra erabiltzen dut, eta ezpada ikusgaitasuna ematen feminitateari edo emakumei esate baterako, ematen du pelokeria bat dela, baina askotan oharkabean gertatzen da euskarak genero morfemarik ez daukanez, gaztelania bezalako hizkuntza batean ikusgai den femenino bat eskutuan geratzen dela, ezta? Orduan, jo dezagun jartzen gaztelania asko testu batek baldin badio las académicas edo las estudiantes víctimas de la violencia de género, batzuetan ikusi izan ditu testu horiek ikasleak bakarrik ipinita, ezta? Eta orain dela gutxi, esate baterako, hau ere adibide konkretu bat da, Bilbon, pentsatzen dut behar bada jakingo duzuela irla berri bat daukagula, eta Bilboko Manhattan bihurtuko dela, eta hor egon ziren aintzina lantegi batzuk, oitako bat da, hain zuzen gure amak lan egiten zuen lantegia, Arteatx Galleta Fabrika, eta orduan hor lan egindako emakumeen omenez, Bilboko udalak kale berri biri, ipini die gaztelaniaz, galleteras, avenida de las galleteras, eta beste bateri, avenida de las cargueras. Lan horiek, barkuetako kargak hartzea eta eroatea biltegitara, Andreek egiten zituztelako. Eta nire harridurako euskerazko plaketan zamaketarien eta galletagileen kaleak dira. Hemen go pareko plaza bat deitzen da Plaza de las Cigarreras. Baina Andres Zigarro hori da, orduan, gezurra badirudi ere, behar badan ikuste dut, edo zein bat etorriko litzatekeela, nabarmendu behar dela, baina askotan igual inertziak dauzkagulako edo, eta orduan, nire eguneroko lanean, testurik anodinoenetan ere, ni alegintzen naiz horretan. Eta, edo, ez dakit, askotan esan doan bezala, ez dago hizkuntzaren forman edo morfemenetan, baizik eta buruetan, eta ikusten dira oraindik los médicos y las enfermeras bezalakoak, eta orduan horiek fidelkitzuri eskero, mediku jaunak eta izan Andreak jarri beharko nukeen, eta inolaz ere egiten ez doan gauza da hori, jakina. Baina, ez da kasu beti askatasun gauzak egiteko, baina orobar bat nator Danerek esandako guztiarekin, eta baita detaile horrekin ere, izena bizenarekin baldin bada, behar bada utziko nuke. Testu bat, norbetek zeinatutako testu batean, etengabe jartzen baldin badu los hombres, behar badan gizonak garriko nuke.
Nik nahi eta ipat, eske, esaten nuan zegatik esan dut hau, eta gogoratzen naiz, Walden itzuli nuanean, gizona erabiltzen du, man. Eta nik gizona jarri nuan. Zen man zan, eta gizona jarri nuan. Eta pertsona batek esan zian gogorra gezitzaiola, gizon bazan. Eta oso gogorra gezitzaiola, eta berak uste zuala torok gaur egun, ez dakize. Ulertzen dut eta eskertu nion komentarioa, baina sentitzen nuan oso modu fuertean hor niretzako baten bat onartu nion. Ze baten gainera esatezuan, de Men and the Women, ez dakizer. Baina mantendu nuan, ez? Eta orduan batzutan kontrako niretzako ere liburu honetan aipatzen den gauzetako bat, eta entzun izan dizuedana zuei, da eske kasu bakoitzean, osea ez da kasu bakoitzean eta testu historikoetan ere, ez? Bueno, badauka bere, osea alderdi biak defenditu litezke, bere garaian ezen deigarri egingo, beraz orain egin behar duzu ez deigarri eta jarri pertsona edolan. Baina aldi berean ikusteko zei bilbide egin dugun, nik uste defendagarria dela baita ere, itzutzen badoza 19. mendeko testu bat, Jonathan Swift edo denerakoa, bueno, ikusteko. Eta ingelesezko gaur eguneko edizioetan ez dute aldatu hori. Edo, bueno, eta hau frantsesez bestetan nik uste togen diokan nabarmenago gertatzen dela oraindik olako gauzekin, eta esan dezute, baina omziotenean gizak esan dezuten, persona esan dezuten, baina esan dezu, bai, baina ez, ze gizona zan, eta beste gauza pila bat, ze gizon guztiak ez zidan sartzen kategoria hortan. Baina, bai, oza, hori horrazkenean hitz aukerak eta hortan debate haundia dago, eta nik uste pertsona hau, esan zian hau, harritu egin zala nik erabaki hori hartu nualako. Zer ni feminista naiz, ez? Orduan, baina, klaro, niretzako dion justu ere, erakustea, oza, gero horre bai badu durain debateak, nola moldatu, ez moldatu, bueno, hor debateak egon daitezke. Baina niri adibez ateratzen zitzedana hortzan, esatea, ez testua hola dago, eta berakala idatze zuan, ez? Eta garai hartako testu bada, kokatzen du bere. Bai. Eta gero baitere sinaduraren kontua, ez? Pertsona batek idatzi zuan horrela, eta erabaki zuan. Beste gauza bada, Eusko Jaurlaritzak ateratzen duen zerbait, edo sinadura gabe, edo lanbideren karta bat, edo ez dakitze. Orduan, zuek esandakoaren arabera, gertatu leike, ez egileak izena bizena dituenean ez behar bada, baina erakunde bat entzat itzultzen duzuenean, dela Tabakalera EHU edo denalakoa, edo Donostiako udala edo dana dalakoa, gertatu leike bizkuntzatan argitaratzen bada, edo gehiagotan euskaraz dagoena aldarrikatzaileagoa izatea, gaztelaniazkoa baino, zuek gaztelaniazkoa ez dozue ikutzen. Zuek gaztelaniazkoa itzuli egiten duzu euskarara. Baina itzultzen duzue, lehen aipatu dituzuen irizpide horrek edo kontu horiek kontuan hartuta. Orduan gertatu leike bi testu horiek alkarren ondoan argitaratuko direnak, batak izatea apur bat errebeldeagoa. Batza izango da justoa eta beste izango da ultra eskuindar. Bai. Gerta daiteke. Bai, egia da niri, zeizkidala iristen nola gauza nabarmenak gaur egun ikusten ja jendeak oro harni jasotze detena gauza nabarmena iketzait iristen, baina bueno, bai dago batez ere gaztelaniatik itzultzen detenean genero orokorraren, osa nola izaten zaio horri. Maskulino generikoaren kontua. Bai. Baina, bueno, gero eta gehiago ikusten da la ciudadanía, bueno, erabiltzea izen horiek eta. Edo, bai. Eta gero egia da beste testu batzuk itzultzen ditu dela guztiz kontrakoa dela, injustu ere hori dagoela superpresente eta bueno, pues batzutan erabiltzen baldin badute ekisa bai, hori niretzako hor oso intentzio markatua dago pertsona horren aldetikan, idazle banen aurretikan aldetik, nolabait zalantzan jartzeko genero binarismoa, eta orduan hori, igual detaiotxo batzen jarri ezakezu. Hitz baten, ez dakit, vampiroa agertzen baldin bada, vampiro jarri beharren, vampirks jarri. Bueno, gero jendeari hori desero osoa egite zaio.
baina, bueno, fidela da baitera jatorrizko Hori da. testuari. Jatorrizkotik abiatzen garen ez, estan ez testu Bai. sorkuntza. Gero beste adibide bat da, inglesetik itzultzerakoan, generoa pronombre bat, izen orde bat, Claro. baten bada, she, her, guzti horiek joan Claro. egiten direla, eta Bai. duan lexikora jo behar dozula, Bai. eta batzutan hitz neurtu zitzutzen ari bazara, ja, silaba pilo bat joaten zaizkizula. Bai, batzuen alderantzizko, guri batzuen alderantzizko bidea tokatzego, ez daude hizkuntza latino guztiak sufritzen asunto horrekin, eta gu gaude, markatu, Andres Egarro gehiak jarri beharko dugu, Andres Amaketaria. Hoixe. Baina, bueno, eta hor ere bai sentitzen dut igual beharra egiteko hausnarketa bat guri tokatzen zaizkigun arazoekin lotuta, ez? Badirudi beti ikuste ditugula ondo dago, gero batzutan gaztelaniaz hitz egitea tokatzen da, eta goi dago buruan eukitzea, baina gure eguneroko jardunean nerean behintzat gehienetan, zurean igual zuk itzultzen dezu gaztelania. Nik gaztelaniara, baina batez ere interpretatu. Interpretatu, claro. Bai. Eta hor, ez dagoen ez astirik, Ja. behar bada horregatik femenino neutroarena. Bai, bueno, eske hori Ez dagoelako beste bikoizteko denporarik Bai, eta hori beste askotan, egoera bueno, bat. edo forma neutroak aldala, Bai. Baina ezin denean, Claro. Baina idatzizkoak ineske beste denborak, beste denbora gehiago dakazu azkenean. Ja, zeure filtroti pasatzen denean, interpretatzen ari zarenean, zeure filtroti pasatzen denean, autu askar horretan femenino Bai, jakina. Bai, gero, nire kasuan aipatu behar dut, nire erakundak badaukala konpromiso adierazi bat horrekin ere. Bai. Esan nahi dut, bere, ez dakit, plan estrategikoan eta jasota dagoela, izkera ezabiltza, eta badaukaku, izkera inklusiborako eskuliburu bat, Daniel Sarriugartek egina. Daniel Sarriugartek eta... Ez naiz gogoratzen, benetan? Hori da, gazte... Pikarako egin zutena? Bai. Bale, bai. Zera, nik egin da. zuk eta... Eta Junek. Eta June Fernandezek. Jo. Ausardia lehen eipatu eta ausardia, batzen da ausartzea, eta batzen ausarkerian aritzea. Nik uste egin ezkiola ekarpen batzuk, baina ez duk esango... Bueno, nik ez dago nera Wikipedian. Zure izena ikusi dut. Bai. Eta June Fernandezena. Eta lehen esan duzunaren hilotik, ez, egindako lanak gizarteratzea zema kostatzen zaigun. Hori da beste gauza bat. Nik ez dakit EH-un zenbatek dakingo duen eskuliburu hori dagoela, Nik mai gainean daukat, baina... Hola, sistematikoki hori plazaratzeko estrategiarik ez dut ikusi. Orduan... Bai. Niretzako hori lotzen da agian urrengo galderekin, baina hor adibidez olako eskuliburu bat egiteko batzutan ezin dalako, baina bai iruditzen zait, igual bai behar zala jende gehiago hortan aritu dana. Bueno, June dator gaztanetzatik eta feminismotik, esan dezagun, baina euskerazko itzulpenean jende askok egin du lana arlo hortan, eta guai egongo litzateke igual hori hartzea eta gauza gehitzea, ez dakit. Ez dakit zenbateko osoa dan hori, ea osoa dan, emango ditu irizpide batzuk, baina... Irizpide horiek aplikatuko balira ez ginateke bate txartu biliko. Eta ez bakarrik generoari buruzkoak, baita ere kapazitismoari buruzkoak, eta behintzat gogoeta batera egiten du. Gogoeta batera egiten du. Bai, azkenean ere bai erronkena, nik lehen esatu nolazan baita ere hori hartzea kontuan beste gauza batzuk ere, bai. Bai, arraza, kapazitismoa, eta behintzat mai gainean jartzea, ez da? Eta hori, ben kutsatzu eskero, kutsatzen bazara, ezin diozu ikusteari utzi. Bai. Bueno, hori apuntatuta utziko dugu danok, hori begiratzea. Terminologia hitz egin nahi dut orain apurtxo batean. Aipatu dugu behin baino gehiagotan, ez da? Aipatu duzu ezuek hemen terminologiaren kontua. Itzultzen jartzen garenean, adi egoten gara, mugimendu feministaren diskursoan aipatzen diren kontzeptuei, terminoei, nola lortzen dugu guk itzultzen ditugun testu horietan
nola bermatzen dugu testu horietan erabiltzen ditugun terminoak benetan direla zulen erabiltzara aipatzen ez da, benetan direla gero kalean erabiltzen direnak edo erabiliko direnak, batzuetan kontzeptu berriak ere izaten dira, danak ez datoz atzetik, beste batzu berriak izaten dira, edo berreskuratuak ere bai ez da. Beste hizkuntza batzuetan jaso ditugunak, eta euskaraz behar bada oraindik ez dutenak ibilbiderik egin, eta orain hasten direnak egiten ez da. Badago bi alde horien arteko elkarrizketarik edo elkar begiratzerik edo badugu modurik alde batetik guk elikatzeko, diskurso feminista horretatik, eta bestetik guk plazaratzeko terminoak, eta gero lehen esan duzu ez da, gradurik ez dagoenez, ikasketa feministei buruzkoa, ez dago probatzeko laboratoriorik, ez da, laborategik hori falta zaigu ez da. Orduan, orain daukagun horrekin, hau da, mugimendu feminista martxan dago, ez nahi dute hor testu asko sortzen da, bai idatzizkoan eta bai ahozko diskurso asko sortzen dira, edo produkzio handia, eta nola komunikatzen gara elkar? Nik uste dut itzultzaile guztiek, testu feministak itzultzen duten guztiek esango nuke, begiratzen diotela mugimendu feministaren begiratzen dietela mugimendu feministaren diskurtzoei edo eztabaidei, besterik ez badabe, interes personalagatik eta bere lana errasteagatik, ezta? Eta arduan, testu feminista bat itzultzen jartzen zarenean, irakurtzen duzula zu itzultzen ari zaren idazle horren beste itzulpenei edo liburu horretan aipatzen diren beste testu feminista batzuen itzulpenei eta joaten zara itzaldietara, adi egoten zara sare sozialei zure lana errestuko duelako. Ganera, gutxen espero duzuen tokietan ere aurkituko duzu laguntza, ez? Leku formaletan, formakuntza formaleko lekuetan eta baita malguagoetan, ez? Ba, esate baterako, sare sozialetan, antzinako Twitter zenean, plazaratu zuen Estitxu Garaik arzalpena terminoa, ez da? Mansplaining esateko, hori da oso gauza lagungarri bat, eta hor nahiko mugitu da, eta gero bestalde batetik badakizulako testu gutxi dauzkagunez, testu bakoitzak, itzultzen liburu berri bakoitzak izugarrizko pisua daukala, edo bentsa sentsazioa duzu utzune bat betetzea datorrela, eta erantzunkizun bat daukazula. Orduan nik uste dut, itzultzaile guztiak egoten direla adi, pilpilean dauzen diskurtze eta eztabaidetara badakelako onuragarria dela bere lanerako. Eta gero iruditzen zait, arlo akademikoan daukagun utzune hori izan da ere, ez gradurik ez eukitearena, nolabait mugimendu feminista saiatzen dela hori betetzen jabekuntza eskolen bitartez edo irakurketa klub feministen bitartez eta txintxo irakurtzen dituztela liburuak. Edo eskatzen dituzte hitzaldiak, edo eskatzen dituztela ikastaroak, ez? Eta orduan hor jakina feminista guztiek edo mugimendu feministako parte diren norbanako guztiek ez dituztela liburu guztiak irakurtzen, ezin dutelako, ez daukatelako astirik, edo mila arrazoien gaitegatik. Baina badaude, nolabait, irakurle aurreratu batzuk, ez, divulgazio lan hori egiten dutenak. Nire ustez, beti izango litzateke jakina hobea komunikazio biziagoa eta etengabeagoa eukitea, baina nire ustez badago ahalegin bat. Eta alde horretatik, iruditzen zait, divulgazioari begira oso importantea dela kazetarien eta, ez dakit, podcastlarien lana ere, ezta? Horiek zabaltzeko. Eta esate baterako, orain dela gutxi argitaratutako hiztegi batek ere garrantzi handia daukala. Berdintasuna eta feminismoa hiztegia. 2020an argitaratu zen, eta Euskal Termen dago. Eta aipatu dut, hiztegi hori oso garrantzitsua iruditzen zaidalako, talde disiplinarteko batek egin du, eta Euskal Termen egoteak bermatzen du eguneratu ahal izatea, ezta, naiz eta paperean eta PDF-en ere argitaratu den, baina aprobetxatuko dut aukera hau. Gauza bat komentatzeko.
inok entzuten ez digun, ez? Ezta? Streamingean, besterik zabaltzen ari ez denez hau ba. Eta daukan kezka bat, hiztegi generalisten autoritatearen inguruan, hiztegi espezializatuen ganetik. Adibide batez, ustot, hobeto ulertuko dela. Eta da, berdintasuna eta feminismoa hiztegiari buruzko kontu bat. Hiztegi hau 2020an argitaratu zen. Ordurarte, Euskaltzaindiaren hiztegi batuan, bitar eta bitartasuna ziren jasota zeuden terminoak. Hiztegia nik erabili nuen, itzupen bat egiteko, eta liburuan neukan, eta arduan, bitartasuna jarri nuen, dara. Baina zeo zergaitik euskaltermena sartu nintzen, eta bapaten ikusi nuen, binarismo. Eta esan nuen, eta hau? Eta binarismo agertzen zen 2023ko datarekin. Orduan hasi nintzen pixka bat agitik tiraka, eta joan nintzen hiztegi batu oinarri dunera. Bakizu ezelan dagoen bertsio bat, zeinetan euskaltzainek, labur bada ere, azaltzen duten beren erabakien nondik norakoak. Eta orduan, hor zegoen, azalpen bat zioena, Euskara Batuan egin duen ibilbidea kontuan hartuta, euskaltzainak erabaki du, genero arlorako binarismo erabiltzea eta binario. Eta beste guztirako, on bezala, bitar. Eta, bueno, ez dakit, hemen daukat definizioa, hiztegi batuan bitar daukan definizioa, ez dakit oso ondo zergatik iruditzen zaien desberdina generotik, generoko adiratik, bi egoera edo balio bakarrik izan ditzakeen zerbaitetan oinarritua dagoena, adibidez, kode bitarra, seinale bitarra. Horretarako utzi dute bitar, baina generorako erabaki dute binario dela. Eta erabaki dute justo 2020an, hiztegi hori argitaratu eta gero. Eta orduan, nik horren peskizanen bilela idatzi nuen, orain Euskalteren izok kudeatzen du, eta dango terminologi konsulta eginen, ze pasatu da honekin. Eta, oso doktore erantzun zidaten, eta, hasikeran taldeak erabaki zuen bitar, zegoen bezala Euskaltzaindiaren hiztegi batuan, baina liburu argitaratu eta gero Euskaltzaindiak erabaki du generorako binario jartzea. Eta orduan, guk aldatu ala izan dugu online, baina paperean eta PDF-ean, ez. Eta orduan, nire galdera da zergatik aldatu dute, ez dut nik ikusten bereizketarik egin beharrik mantendu badute beste adiera orokorrean, eta bestetik, Euskaltzaindiaren hiztegi orokor bat da, ez da espezializazio hiztegi bat. Eta iruditzen zait, autoritatea badu ere, eta denok aitortzen diogo euskararen batasunean, behar bada espezialitateko hizkeran, kasu egin beharko lieke adituei. Eta hori da, honen bestez, esan nahi nuena hiztegi honetaz. Eta adibide gehiago gertatu zaizkit, ez Euskaltzaindiarekin zerikusia dutenak, baina nire lantokian ere, berdintasun zerbitzu bat dago, ez da Euskarareko Unibertsitatean, eta orain dela gutxi, LGTB glosario bat atera zuen, ekainaren 28ako, eta orduan, bidali zuten euskara zerbitzura euskeratzera. Osa, gaztelaniaz egindako glosario bat zen hau da, termino bakoitza eta bere definizioa, zer helburua zen, divulgazioa eta jendeak jakitea gauza bakoitzak zer izan nahi duen. Eta orduan, sexu orientazioaren definizioan jartzen zauen propensión o tendencia a sentir deseo hacia personas de un determinado género. Eta orduan, hiztegi hori dago kagunez Euskaltermen, begiratu nuenik sexu orientazioa, esaten duan itzultzailea begiratu zuen, baina eskapatu zait eta nik begiratu nuen. Eta jartzen zuen, Euskaltermeko definizioan jartzen du, desira sentitzeko edo ez sentitzeko joera. Eta orduan, nik berdintasun zerbitzuari esan nion, uste dut definizio oneri zati bat falta zaiola, ze ez ditu kontuan hartzen pertsona asexualak. Eta badaukagu hiztegi hau, emakundaren onespena dauka, eta erantzuna izan zen, RAEren hiztegitik hartutako definizioa hori defenditzeko. Orduan, berriz ere, hor daukagu, hiztegi generalista bat, irizpidea ematen, ez?
Eta gainera iztegi batzuk Zein eta famatuak erraeren iztegia, ez dakit zer iritziko dion Pérez Reverte korri, baina ez zait interesatzen. Ja. Nik informazio privilegiatua daukat, ze iztegi hori Elujarren egin genuen, eta ni izan nintzen iztegiaren arduraduna, eta aditu eta aritu talde zabal batekin lan egin genuen, eta justu definizio horrekin bueltaka ibili ginen, eta esan erabaki ez egun batean ez bitan. Prozesu bat izan zen, eta, bueno, azkenan erabaki izan, horrela definitzea. Egia da, gainera, gero, iztegi hori terminologia batzordera joan zen, eta aldatu zituzten termino batzuk, definizio batzuk ere bai, baina hori bere horretan utzi zuten. Hori libratu zen. Bai, nire keja edo da, iztegi generalista batek noraino, esarri behar duen bere irizpidea. Adituak dira, eta eztabaidak izatearen artean normala da, eta terminologo, gainera oso benetan talde ondo osatua iruditu zitzaidan, lehen horrean agertzen da, nortzuk ziren taldekideak, eta benetan interdisiplinarra zen, eta bazeukan baita ere euskaltzainen ordezkari bat. Ze, bere funtzioa dauka, aholku linguistikoa emateko eta gramatikaltasuna bermatzeko, ez? Batzutan, igual, zu proposatzen dozun terminoak, ez ditolako betetzen, gramatikaltasunaren oinarrizkoa, baina egon zan prozesu horretan baita ere, eta gero da, hilabete batzutara, eta orduan sakabenak eta ari gara ipatzen, eta gogoratu naiz, ez da? Dispersio terminologiko hori batzutan dela, gure gueraso linguistikoaz gain, gure buruari esartzen dizkigun beste karga batzuengatik. Eta dispersio hori aipatu nahi dut, nik kezka hori izaten dut askotan ez, azkenean kontzeptu bat izendatzeko termino bat baino gehiago erabiltzen dugunean, eta ez dagoenean termino bat edo bi finkatuta, azkenean iruditzen zait horrek gero diskursua bera ere nolabait pobretu edo egiten duela ez, edo garrantzia galtzen duela, edo gehiago kostatzen dela kokatzea testu inguru horretan ez. Orduan... Bueno, dena dela, nik ere uste dut unibokotasunarena ere ez dela horrela ere. Ez, unibokotasunaz baino gehiago harinaz esate batera kontzeptu bat ez dakite haurdunaldi surrogatua, bai? Orain haurdunaldi surrogatu erabiltzen da, baina horregon zan momentu batean zelan izendatu bazen gainera, kasu honetan beba izan esan nahi aldetik edo ikuspuntu aldetik, ez da, alokairuzko zabelak, ez da gizerrak izan, ikuspuntu kontu bat dago, ez da? Baina terminoa bera ere finkatzen ez duzun bitartean, nahiz eta izan hiru termino, Hori da esateran indoana, besterik ez, Osa, sinonimia ere arlo guztietan gertatzen dela, eta mito bat dela kontzeptu bat, termino bat, inongo arlotan, baina... Baina terminorik ez daukagunean, eta beti perifrasira jo behar dugunean, hortxe, galtzen da nire ustez, galtzen du indarra, esaten ari zaren horrek, edo idazten ari zaren horrek, ez? Orduan uste dut, kasu horretan terminoak finkatzea alde horretatik garrantzitsua dela, ez? Ideiaren bat eukito, baina joan egin da. Behin eta barriro aipatu dugu, gauza bat niri asko interesatzen zaidana personalki, ez dugu izen hori aipatu, korpusa, ez dugu esan, uste dut, korpusa, baina, azkenean esaten dugunean ez, ni liburu bat itzultzen ari naiz, eta badakit beste liburu batzuk ere itzuli direla gai honen inguruan, eta nola iritsiko naiz ni liburu horietara, lehenengo jakin egin behar dut, itzuli egin direla, gero ahaldala formatu digitalean egon behar dira, gero zelan bilatu, ez? Gaur egun badauzkagu korpusak, beste liburu batzuk orokorrak edo ez orokorrak, bakarrik, narratiba hartzen dutena, baina badago ere testu klasikoen korpusa ere badago, feminismoaren alorreko korpus berari askorik ez dago, liburu batzu badaude korpus orokorrean sartuta, baina ez guztiak, orduan nik behintzat irudipena daukat, itzultzen hasten izenan hori guztia galdu egiten dudala. Eta esate batera, Federiciri itzulinion azkeneko liburuan, zuk itzulitako Judith Butlerren liburua, hori digitalean egotea, konsultatu alizatea, niretzako oso erabilgarria izan. Baina konsultatu barko zenuen bakoitza bere aldetik.
jatorrizkoa eta euskarazkoa ez dagoelako parekatu. Bueno, korpus paraleloa izango litzateke. Ez, baina dinotut testu digital paralelo bat, ja ez korpusa, baina dinot zure lan ala ere digitalizazioak errestu zuela, baina ala ere ez dela erreza izango. Baina esan dut hori, horren falta igartzen dugula, ez? Ni behintzat horren falta igartzen dut, ez da? Nora joko dut, ez? Ze badakit itzulita dagoela, ez hasiko ni hemen asmatzen terminoak edo diskursoa bera bai askotan, ez da terminoa bakarrik, ez da? Gauzak esateko modua, edo aipuak beste liburu batzuetakoak, edo... Orduan, horrelako korpusi gaur egun ez dago. Zuen ustez, egon behar litzateke, eta... baiezkoa pentsatuz gero, erabakiz gero, nori dagokio hori egotea, nori dagokio hori sarean jartzea, hori elikatzea, hori eguneratzea, edo ez duzu ikusten horren beharrik eta ondoari gara, momentu honetan ere garen moduan. Oso erabilgarria izango litzateke, super. Ez bakarrik terminologia... erekin lan egiten dugunentzat naiz eta esan barren gai hau, osea, omai sentitzen izela, fraude bat sentitzen iz, terminologiare buruz egiten da bakoitzean esaten dut, wow, jendeak lan guztia egiten du, eta nik egitetena da, nire zuzentzaiengan konfiatu. Baina bai, ez oso, bueno, asko postu naiz galdera hau jarrezen nolako, ze enuan hortan pentsatu inoiz, baina uste oso erabilgarria izango zala, hori ez bakarrik, itzultzaientzat, baizik eta jendeantzat konsultatzeko, mugimendu feministako jendeantzat. Zenek audio asko jasotzen ditut. Hau itzulita dago, aurrela esango zenuke, hau ez dakize, orduan, interesa badago, gero igual denara ez gara iristen, baina nik hori oso, baina nire inguru soziala hori da, eta etengabeko, eta hor naiz itzultzailea, naiz euskaltzen diren representantea, sin ser yo nada de eso, baina hor nago. Eta hola hartua naiz, eta horan askotan iztezkitulako gauzak, eta orduan ondo, eta batzuan iztezkik gainera galdera batzuk, ez ditudanak nik itzuli inoiz, ez inoiz erabaki bat hartu hortan, eta pentsatzen dut, esan dut, erreferente batzu pasatzen ditut, begiratu estilo liburua, begiratu ez dakize liburu, baina dena ez daukat, eta hor, esteka bat diarializatea edo liburu bat oso ondo gongo litzateke. Zeinek egin barko luken? Eske ez dakit. Osea, egitekotan egingo du hori importazio norbaitek, eta borrakatu dezake baliabideak lortzeko, eta baliabideak lortzen baldin baitu, modu duinean egingo da. Ze esango, eta Eusko Jaurlaritzak egin barko lukela emakumendek igual bai, baina ez dakit egingo duten. Osea, ez dakit. Eske galdera hauetan asko galtzen naiz, eske ez dakit. Zer esan, bai, erakunde publiko batek egingo baluke, genial. Baina seguraski egitekotan eta egiten dugu ja, modu informal baten egiten dugu ja, importazia egun hori, nik uste dut ez? Bai, ez dakit, aberanak zeren antzuten duan. Beharrezkoak diren, jakina, beharrezkoak dira elebakarrak, beharrezkoak dira elean hitzak, eta denetarikoak. Alde batetik, itzupen sari garenez, itzultzailoi bizimodu arresteko, kontsultatzeko terminologia hiztegitara heldu aurretik, ezta? Aipu literalak bilatzeko, eta baita ere adibidez, kolokazioak bilatzeko, ez? Hain gauza garrantzitsua itzultzean, hain gauza funtsezkoa, ez? Kolokazioak, elkarrekin agertzeko ohitura duten hitzak, edo agertu ohi diren hitzak, ez? Incorporación de la perspectiva de género, zen izan behar da, genero ikuspegia erantzi gehitu, txertatu, zein da, ez badaukate hitzek elkarrekin agertzeko ohitura bat, heavy smoker, strong smoker, zelan da, ez? Baina ez daukagu kolokazioen hiztegirik oraindik, eta funtsezkoa da itzulpen idiomatikoak egiteko, eta finkatzeko, ez, hori, unitate fraseologikoak. Terminologoentzat ere, egin ahal izateko terminologia lana in vivo, esaten den bezala, ez? Hitzak euren habitat naturalean ikusiz, euren testu inguruan erabilita, eta horrela gero normalkuntza erabakiak hartu ahal izateko, ez? Nok egin behar duen? Uste dut, jakin gabe, baina hola, hipotesi interesgarri bat dela, denon artean pagatzen ditugun, ez? Gure zergekin pagatzen ditugun erakundeak. Nik, holako batean lan egiten dut, eta erakunde horrek Euskal Herriko Unibertsitateak
badauka bere barruan entitate bikain bat izena duena Euskararen Institutoa. Euskararen Institutoak izugarrizko lan ona egiten du, ez dut inongo ironia esaten, benetan dinotzuet, harrituko litzatekela igual jentea zenbat gauza egiten dituen ez direlako hain ezagunak, ez? Baina badauzka hiztegiak, korpusak, bilatzaile sintaktikoak, artikuluak, pilo bat tresna. Eta besteak beste dauzka 10 korpus. Esango dizuet, Amaiak aipatu ditu hietako batzuk lehen. Egungo testuen korpusa, korpus historikoa, ereduzko prosa gaur, ereduzko prosa dinamikoa, euskal klasikoen korpusa, hizkuntzen arteko korpusa, hauek dire hizkuntza askotara itzulita dauden literaturako liburuak eta agertzen dire euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez adibidez. Goenkale korpusa, oso interesgarria, hizkera bizia behar denerako, benetan, gauza harrigarriak aurkitzen dira, pentsamenduaren klasikoak, hor filosofiako bilduma bat egon zana, Zio korpusa, odea zientzia irakurle ororentzat, divulgazio zientifikako liburuen korpusak daukate, eta zuzenbide korpusa, itzulita dauden kode zibila eta zigor kodea eta lege batzuk. Orduan, hauek altxori izugarria dira, eta bururatzen zait, zergatik ez du egin behar Euskararen Institutuak testu feministen korpusa, ez? Beriruditzen zait, kandidatu hona izango litzatekela. Kontuan hartuta gainera, Euskarareko Unibertsitateak badaukala konpromiso bat berdintasunarekin, bere plan estrategikoan sartuta dago, badaukaga berdintasun zerbitzu bat. Iruditzen zait, behar bada proposatu ahalko litzaiokela. Nik ez daukat inongo erabakimenik ez aginterik ez pentsatu, baina iruditzen zait bide bat izan litekela. Apuntatuta bide hori bebai. Igual iziek gutun bat egin beharko lioke Euskal Herriko Unibertsitateari, Euskararen Institutuari. Norbait sartu behar dugu hor. Edo enteratu zein dago. Zazpiterdia dira laster, ez dakite batek galderaren bat egin nahi duen, zerbait komentatu nahi duen, osatu hemen esandako zehozer. Ez dakit mikrofon hori daukagun be, baina bueno, entzungo da, bai, badago mikrofona. Bai, eta goita bostu. Bai, bale, mikrofona badaukagu. Bueno, zere orain korpusen kontua zaritu zeraten ez, nire iruditzait gauza klabe badala itzulpengintzaren alor guztietarako. Eta zuk aipatu dezuana Euskara Institutuak zenbat ditun, eta egia da, alor izugarria da. Nik uste tala ere gauza batzutan hankamotz dagoela, adibidez, zuk aipatu dezutan, nire ustez oso interesgarria da, zio bildumako korpusa, pena da ordea zio bildumako korpusa elebakarra izatea, ze hor daude zientzia divulgazioko lan izugarri onak eta gainera ikaragarri itzulpen onak dira horko bildumako guztiak esango nuke, eta asko inglesetik itzulitakoak dira, gehienak esango nuke, eta hor korpus elebidun bat izatea izango litzateke aurrerapen izugarria. Gauza bera noski testu feministekin hori egingo balute, bai korpus elebakarra egotea oso ondo dago, baina itzultzaile oiko benizaigu gainera korpus elebidunak gutxienez izatea. Zuk aipatu dezun hizkuntzan arteko korpus hori ere ikaragarri interesgarria da, baina oso txikia da, oso lan gutxi daude hor sartuta, eta horre egin beharko litzateke, nik uste dut, nire impresioa da batzutan Euskara Institutuari korpusen alor horretan, nolabait estrategia bat falta zaiola. Alegia gauzak egin dira, ikaragarri gauza garrantzitsuak egin dira, baina batzutan iruditzen pixka batena saltoka egina dagoela. Ez dagoela alako plan jakin bat, eta uste dut horrelako gauza baterako oso importantea dela. Eta zalantzari gabe, adibidezukan aipatu dezun kolokazioen konturako, fundamentala da, aspaldi esana dago, euskeraz beharko genduke gaztelaniazko redes, aspalditik esana dago hori. Ez dugu, nik ulertzen dut hori oso lan zaila dela, itzulpen gintzan aritzen zeraten entzauta maia, oso kontu komplikatua dela, baina hori beharko gentuke, baina gutxienez hori ez daukagun bitartean behar ditugu osatu
ditugun lan honen korpusak. Eta adibidez itzulpen gintzen, azkenengo 15 urtetan feminismoaren baitan egindan aurrera pauso izugarri hori, atzetik datozen entzako ere nahita nahiezkoa da korpus horiek jasota eta konsultatzeko gotea. Hain zuzen ere hasieran esan dezuten aldiro zerotik ez hasi behar izateko. Eta akatsak ez errepikatzeko besteak beste. Orduan, nik mozioa aipatu dezutena, oizieri esatea idazteko Euskara Institutuari esango nuke baietz, baina nik uste dut, benetan iruditzen zait, kontu estrategiko badala, seguruna Jaurlaritzak ere tarte izan beharko lukena, tarte horretan, eta uste dut benetako plan bat behar dela. Ez besterik gabe saltoka eta pixka bat momentuko beharrari erantzunez, baizik eta benetan ondo planifikatutako zerbait. Arrazoia duzu, baina ez du zaite esatea badagoela baita be EH euskaratuak. Eta hor badago jatorrizko testua eta izupena. Eta gainera Euskal Barren bitartez erabil daiteke. Bai, arrazoi. Bai, gainera, nik uste dut hori korpusen kontuan, lehen aipatu dugun hori ez, terminoak igual botatzen ditugu, baina gero ez dakigu benetan ze ibilbide daukaten, edo benetan erabilgarria diren, da korpusek horretarako aukera ere ematen dute, ez da? Denboran ikusteko ia benetan ze bilakaera izan duten, eta behatoki lan hori edo egiten dute, edo horretarako ere balio dute, ez? Gauza bat, barkatu. Aztu zait, lehen anazu komentatu duzu baita ere, adibidez, iztegi generalisten eta espezializatuen arteko, bueno, nola jerarkia hori nola ezarriz. Egia da gaur egun, horrelako feminismoarekin lotutako terminoetan ere seguruna nabarmenduko dala horri, baina egia da bestalde, eztabaida hori ja zarra dala, ez da? Esan nahi dut, zientzia kontuetan adibidez, oraindik gogoan daukat, nola urte batzuk, oraindik lenguaia eta hizkuntzaren artean, informatikako adituen eta bestalde euskaltzaindia eta nolabait hizkuntzalarien artean sortu zen eztabaida, urteak irauntzuen eztabaida hori, ja lenguaia erabili behartzen, edo hizkuntza bakarrik, hizkuntzak balio zuen ja arlo guztietarako ez. Esan nahi dut, aspalditi datorren eztabaida bada, ez? Zenbateraino, nolabait, eztabaida generalista horrek erabaki dezaken, edo zenbaterainoko erabakimen maila izan dezaken horrek espezialisten artean. Nik uste eztabaida zarra dela, eta azken bat zarra izanagatik bizi-bizi dagoen gauza badala. Bai, eta segurutik jarraituko du, baina kasu hau nire berezik gordina iruditzen zait, batzorde horretan egon zelako prozesuan Euskaltzaindiaren ordezkaritzarik, eta argitaratu eta hilabete batzuetara dekretuz aldatu zelako, nire ustez inongo oinarri teorikorik gabe. Eta terminologia batzordetik pasatu zen. Jakina, honezpena zeukan, lau ponderazio marka holan esateko, oke. Bai. Eta zenbait eta hainbat bilera behar izan zituzten gainera ponderazio marka horre guztiak jartzeko eta ja zerari ez, hiztegiak aurrera egiteko. Beste komentariorik edo... Ez dakit, zuek beste zozer gehitu nahi dozu ez, zozer geratu da esan barik. Etxerako bueltan pentsatuko dugu, hau, ez dut esan, besteak beste honetara esan behar nuen, baina hori betiko kontua da, eta horrekin idatzileike entziklopedia oso bat, ez? Eskerrik asko bi hori, lehenengo gonbidapena onartzeagatik, eta zera honetan parte hartzeagatik. Eskerrik asko zuei bebai. Hemengoei eta etxetik jarraitzen ari zaretenei edo jarraituko duzuenei, ez dakit etorkizunean ikusi ahal izango dan. Eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko.